Euskadin batez ere, Izkiko Aristian ikus daiteke, bertan bizi baitira gehien. Buru zuria dute, kapirote gorri eta guzti, eta sabela arrosa dute. Zuri zikina du lepoan eta bularraldean, eta orban ilunak ditu sabelaldean. Bizkarraldea beltza du, eta sorbaldako luma zuriak ditu. Batez ere, intsektu xilofagoak jaten dituzte, eta fruituak eta haziak neguan. Gaixotuta dauden zuhaitzetan egiten dituzte abiak, eta abia zaharrak berrerabiltzen dituzte. Hiru, zazpi arrautza erruten dituzte.